Duela 40 urte baino gehiago, ero batzuek haizea orraztearekin egin zuten amets. Eduardo Txillidak eta Luis Peña Gantxegik parerik gabeko gune arkitektoniko bat eraiki zuten Igeldo mendiaren oinetan. Altzairuzko hiru eskulturak, 10 tonakoa bakoitza, itsasoari begira dauden arkaitzetan txertaturik, zenbait hamarkada daramatzate kantauriko olatuei eta haizeari aurre egiten. Haizearen orrazia bezalako ideiak dira, Donostia mundu zabalean erreferente bihurtu dutenak. Orain, Donostiak erakutsi beharra dauka, haiek zaintzeko gaitasuna ere badueda. Izapideak hasi ditugu, haizearen orrazia gizateriaren ondare izendatua izan dadin. Aitorpen hori dortuko duken lehen obra litzateke. Izan ere, gure ondarea zaintzea, gure hiria zaintzea da. Donostia, batera, bagera. Donostia, quiere más.